guk hartu ditugu gure lekuak oraintxe, eta ari gara oraindik ere pixkat toki hartzen ubik hori da, Egokitzapen prozesu bete-betean harrapatu gaitu, Zilibito Records taldeko Ekain Teiletxeak Ekain egunon. Opa. Egunon ez, arratsaldeon. Hori etxai gozartu, Julen gaur demora uzian arratsaldeon. Ekain, ondo? Bai, egia esan oso pozik. Etzen dituzten kontzertu gehiegi emango arratsaldeko lauetan? Lautan batez esango nuke, lehenengoa, eta gero ordu bitan behin man genuen bolo bat ola sin más, bino, bai. Lautan lehenengoa esango nuke. Eta gorputza prest dago, gorputzak badaki orain horrezten atoki gainera igo eta gauza batzuk egin behar dituela? Gorputza igoko da eta ez du jakingo, ez atoki gainean dola baindikan. Bueno, orain arte eduki duzue esperientzia eta ja pizkaba jakingo duzue funtzionatzen duen gorputzak edo ez? Bai, a ber, ero ere ez da festetan, herriko festa batzutan jotzia bezala, osea, mengirua eta ezagik jende pila bat etzuna zautzen. Hemen presio gehiago duzue? Bai, seguraski bai. Jaialdi batean, jende askok agian ez daitu ezagutzen. Orduan bada, aukera bat baita beste publiko baten gana iristeko. Asmo horrekin zatozte? Asmoa ondo itia inberrekoa, eta ondo pasatzea ere, bai. Zuek oso gaztean zarete, hasi berrian zarete. Aurten Zeit Festen lehendabiziko aldiz, programatu zaituztete, estenatoki txikienean, oraindik ez zaudete txinatzeko puntuan, ez da, esan dizut. Oraindik ez duzu esan, nola, gu txikia. Ez. Ondo. Gutza txikia fijo handia, bai, erki. Ekain duela 2 urte, irabazitzen duten maketa lehiaketa. Ez dira, pasa oraindik? Urte terdi pasa da, maketa irabazi zuenetik. Urte eta hori da. Zer moduzko ibilbidea, zelan bizi izan duzue, ibilbide txiki hau, oso mota izan da. Nola zabiltzate? Egia esan pila aldatu bat aldi azkeneko urte terdi honetan, genero aldetik eta bai helburu aldetik tare bai. Eta helburu dituzue, orain? Ez dakit, esasen dut, hain dela urte terdi abestia garatzen genituen etxian, materiali gabe eta baldintza oso gutxitan, oso, sin más, baldintza nahiko txarretan. Eta guain, estudioak agu udalak uste eguna, eta materiala bare bai eroso grabatzeko tola, eta asko aldatu da dena. Estudioak esaten duzula, etxean esaten dizuete, tokarzi, baina estudiatu ere bai, Ni askotan atxa esaten du, estudioan ikusta, zerragazu estudiatzeko zagitzen esaten, eta, sumaz, txistea. Eta bestalde, zuen artean, desde kan Raula Pasta, egon dira tirabirak, edo egon dira... Zesartu da, taldean, esan nahi duzu. Diru kopuru bat ere sartu zitzaien. Records ja, enpresa bat bilakatu da, nola baita zaneko, ez? Gehiago esan dirua sartu bada ez du asko iraun, norbeak pertsonalki ez dugu diruik irabazi honetan noain dikan. Azkenean ez daretzen hasiran helburua hoi, eta guz, bai, pixkat eskaintzen dugun soinua eta materialatara kriston inbertsioa egiteko atzetik. Sartu den diru guztia, atera da inbertsiorako, esango dugu, ezta? Bai, esango hor dola inbertitako gauza guztioi. Gogoratzen naiz, Ainhoa lehen esan duzu 2 urte, egia da, urten azaroan 2 urte beteko dira Zilibito Records talde Oiartzuarrak maketa lehiaketa irabazi zuenetik, urte terdi pasada justu oraintxe, eta maketa lehiaketa irabazi, eta hurrengo goizean, didatik jongi, deitu genion Ekaini, zuzenean elkarrizita egin genion, eta elkarrizita hori egiten hasi aurretik Ekainik esan zian telefonoz, txoen pixka bate, aterako naiz klasetik, ari zen batxilergoa ikasten orduan duela urte terdi, atera zinen, latineko klasetik atera zinen. Orain ari zara ikasten Gasteizen? Bai, Euskal Filologia. Euskal kontuz! Euskal Filon ere, ez dakit orain, lehen ematen zen latina. Bai, guantxe inaz maten gaina latina. Bai. Ta ongi? Bai, eski ja jendia duzu nahi inoizin latina, orduan. Ez dute zer sango bazpare bino, baingo zondo. Osasen eukera ber, baingo zondo. Gero disgustori bat izango dugun etxean. Esaten den bezala zu lehendikan ja zabia. Hori da, etxetik etorri zen ja latina jakin da. Eta bestela ze unia badakigu Gasteizen oso ondo, fakultatea guai dago, eta fakultatetik kanpo gertatzen diren gauzak ere Gasteizen normalean oso guai egoten dira. Uni giroan eta. Bai, egia esan mundua deskubritu azkenean taldean unitanta gabiltzanak. Eta beste ritmo bat bizitzan azkenean. Eta orain, zure Oiartzungo lagunekin, taldekideekin eta juntatzeko, ensaioak egiteko ze... Bai, bain zailagoa, aste barruan tola nahiko zail, gero ostiral larun bat igandetan eta grabatzeko batzutan gelditzen gero beste batzutan ez.
Nio, iguain pixkat lasai gabiltza, justo album bateago eta iguain lasai. Bakoitza beraldetik ere, igual, ez? Bai. Gauzatxoak egiten. Baduzue asmorik lan lanik 2024an karatu zenuten deabroak, baina, bueno, ez dakite zer gehiago egiten ari zareten. Bai, bain talde ez dela bazkagola beste batzu pendiente eta teatzeko. Vale. Nio, gero, igual ordu asko pasatzen juzunean talde batekin, jende askokin urbil, pues, igual erre intzait, ez egu ez ga erre, Vale. Nio, bai gamaten aukerare bai elkarre, norbeak bai bere musika teatzeko bere aldetikan, o bere zenean genero gusto desberdina azkaguta ere bai, gero beti tegu batea, beti gaude batea elkarrekin, eta beti sortzen dugu elkarrekin ere bai, nio, norbeak ere bai, zen edut, bai. Atzo iluntzean eman zuen bere azkenengo kontzertua Txilmafiak. Ze berez, lehenko astean hemen ginen, beken, Txilma ikusten, azkenengoa izan behar zuen, bueno, atzo eman zuten azken kontzertua. Zilibitok, zenbat urte ingo ditu? Elkarrekin zuek aurrek usten duzuen, edo igual, claro, eske orain ere, boladan dagoen zerbait da, sasoian gaude, taldea dago, inoizko sendoen, zer luzera? Ja, nire ustez taldeatek igual uzten badu, pues igual sendo do, bazakit, audientzia aldetik, igual barrutikan, hori gero ez da, jakiten azkenean talde bat nola don egitan. Orduan, auskalo zenbat irango, gonek esan, guain fluitzen, gaur. Erreza duzuena da, izen adaptatzen, hortikan talde txikiak aterako balitz, Barrabil, Mustafun, Zilibitotik barra. Zutoin. Zutoin? Zilibitoa da txilibitua, Jogi. No es lo Ez dut ulertu zer. Futboleko epaiak adibidez erabiltzen duen txilipitua. Bai, baina... Bueno, galetu ziguten, La Polla Recordsei referentzia, zen oza egin. Lehenengo zentzun genuenean Zilibito Records, egia da pentsatu genuela. Hor badago talde bat, La Polla Records, hauen dira, gazteak igual esagote bezala. Zilibito ez, baina da. Jogi, sartu motel euren Instagramen eta haien logoa da txilipitua. Bai, hori da. Hombre, ya, baina hori da, porque jende asko sartzen da, eta ¿qué vas a poner agor alfimer? Pues ez, ezin da. Bueno, etzen ideia errekin nire, baina, bueno. State Festen lehen da biziko aldia da publiko bezala, kontzertua bai, ez da? Lehen da biziko aldia artista moduz. Publiko bezala ere, bai. Publiko bezala. Nos bai pentsatu genuen etortzia hoen dela zakit pare bat urterola. Hombre, zuek gazteak zarete, eske jaialdia ere oso gaztea da. Oso gaztea, ja, bueno, baina. Gaur da, laugarren aldia edo du, ez da? Baina gubili gara, ja, eurak igual, bai. Eta bain dela, bi urtere bai beste ritmoa, genuen parrandikiko eta olare bai. Ai, ja. Oso gaztea zari ez zuek. Aralarko dama estenatokian, a ber, ez da txikia, oso handia da. Baina hemen txikienean hariko da, arratsaleko lauetan edo lauak eta bosten hasiko zarete, Zea bestirekin hasiko zarete, hori izan daiteke, kain edo sekretu izango da? Introakin. Vale. Eta gero fuck deitzen da. Ondo, hasteko, ondo. Amiko el Zilibito. Esateko hemen gaude, gugara Zilibito Records eta esan nahi dugu fuck. Eskerrik asko ekaita jetxea. Eskerrik asko zuen. Hala ere, gu oraindik ere Zilibitoren kantu batek arrapatzen baldin bagaitu barruraino. Maliu. Jode, Hau joko duzu ez, da? Gaude oraindik ere tontouta gaude honekin, klasik, dio. Ekain, eskerrik asko, ondoko animo, Eskertzuen. State Fest gazte. Urrengo gomidatuak ere, hemen Gazteako setean mai gainean eserita dauzkagu. Azkar doa, Lehen da bizi, hasiko gara ordenean. Maxux atxaldeon. Aldeon. Zemuz ondo. Ondo. Eta aldamenean dauzkazunak lehen ziren Ansaizpak da orain dira Maxuxen alabak. Kontuz. Atxaldeon. Bueno, a ver, Maxuxen alabak izan dira asiratik hori ere da. Baina guk ezagutzen genituen Ansaizpak izen artistikoarekin. Eta orain begira, Pasadiguten prensa goharrean ere jartzen du Maxuxen alabak. Maxuxen alabak. Hori zuek zer moduz dara mazu, Ansaizpak, ondo, guai, Maxuxen alabak izatea bezala orain errekonozitua izatea. Bikain. Hau guk hasieratik genekin Maxuxen alabak ginela, oso arro geunden. Bino, oain arroago. Baina izen artistiko ez dela ere geratuko zaizuen, Maxuxen alabak. Ansaizpak ere nahi dugula hor mantendu. Mantendu nahi duzue. Gaurkoz Maxuxen alabak izango dira, bino... Gaur Maxuxen alabak eta hemendik aurrera ere kantatzen segi beharko dugulako, ez da? Nik ala ere, barkatuko didazue, baina pizka bat atzera egingo dugu. Gu ere bertan izan ginen, nolakoa izan zen, urtarriak lau hartan bizi zenutena, bueno, lau eta... Iru eta lau, zer izan zen ura edo zeinek. Zuentzako danontzat. Danontzako. Etzeko izan duzen zoramena.
eta gaina bukatu zenean esaten nun, ez duala nahi bukatzea. Bai, Osa, zoramena onera. Zure ama erantzen, disfrutatzen, eta gure bai. Beste pare bat egun eta pello bezala hitzeiten bukatu behartzen. Hau brutala da esan ez zaitzen. Baina, iritsi zineten zuek momenturen batean edo momentu gehiagotan gozatzera, disfrutatzera, ondo pasatzera, angoran kantariari zineten bitartean? Bai, disfrutatu genuen, bai. A ber, nik ordu arte ez dakit beldurtuta joan itzan. Normala. Eta gaina hauek esango dizio, lehenengo egunean joan itzanean, behitu nun zilatara eta esan, ez dagoen beste jende, ez da? Ez, holaxe, esan zigun, bueno, ez da horren beste jende. Hemen ez da horren beste jende kabitzen ere. Eta guke, ez da jende. Obe. Eta zuek alaba moduan, nola bizitzan zenuten, ez dakit, urduri egon zineten, arro imaginatu du baiet, baina ze sentsazio momentu horretan? Baitu, ni daukat oroitzapen bat, gu geundelako publikoa bizkarra eman ez. Kortina irekitzen zenean, gure atzetik irekitzen zen. Eta gu geunden bizkarrez. Bai. Kortina irekizenean publikoan karrasiakin, bultzada bezala, hola. Bai, entzun alako. Bai. Gau, zuen bazien egiten hasieratik zer egin behartzen duten, zeintzen plana. Gau, gu joan ginen ezer jakin gabe, eta hasi ginen bideoklipa ikuste momentu batean, eta esan genuen, begira ze, bideoklipa oso polita da. Ematen zuen bideoklipa. Esan genuen, begira ze polita jarri digute bideoklipa, ea gero nondik ateratzen diren, eta guretzate, begira. Garrasi kulturatzea, angoran daude, angoran ari da gertatzen hori guztia. Zuek nabaritu zenuten jendea ze momentutan ohartu zen hortaz. Bai, guk kortina gure atzetik pasa zenean, eta guk bizkarrez, ipurdiz, edo ez dakit nola ikusiko binuztenan, musikariak atea zienien eta gu sartzea emanatzean, bultzada hori, Jongik egin nahi izan du atzera, nik egin gaut pixkat atzera goma, xux, ze, badakigu asera batean pixkat pelok eta hau proposatu zizunean, planteatu zizunean, zuk lehen da bizikotik ez esan zenuela. Ez da pentsatu ere. Hoi esaten omen da goizutan, esaten omen da. Ez da pentsatu ere. Ez da pentsatu ere. Beti ez. Horrela. Gero ez dakit igual alabek ere horre eraginen bat izango zuten. Azken batean behintzat esan zenuen baietz egingo zenuela. Gero ze momentutan pentsatu zenuen eskerrak egin dudan, eskerrak baiezko eman nuen? Nik bideoklipa grabatu eta gero ikusi nunean eta gero jendean erantzun eta eskerrak inuen. Eskerrak. Sekulan ez dut eskertuko erabat edo behar gaina pello proposamena hoi. Pello proposamena, alaban bultzada eta dena, klaro. Porque ni pello ordu artez nun izautzen. Osa, venga, pello, venga, eta gaztiak, eta bueno. Pues vale, ikusiko dugu ba. Ginen eta... Oindikan, ama, tarteka eta zintzazu. Aizu, ze gauza polita, eskerrak baiet esan nire. Oso gauza polita egin duzue azkenean, egia da. Rezak emozionala jarretu. Lehen gora bueltatzeko asmoarik horri bilizineten hartan txuriketan. Eta horrelako proiekturik edo baduzue edo... Gaur hemen emango una pixkat hartan txuriketan zatitxo bat edo izango da. Agozko transmisioa, etxean amari esker eta amonari esker eta jaso ditugun kantu horiek, guk ere transmititzea nolabait gaur egungo jendeari, ezta? Hori izango da gure plana. Zuek gaur Safe Festen ariko zarete, mito aroan aritu zineten. Horrenik ere segitzen duzu etxean eta sukaldean eta kantatzen? Aurrean 15.000 lagun izan gaber. Bakotxe bere lanatan da egia esan. Oso gutxitan ikusten dugu elkar kantatzen aitzeko ere, baina, bueno. Tarteka bai. Bai, hola, otordutan baino gehiago, nik uste espontaneo... Alako batean bat azten da, beste segi egiten dio. Alako bertxo izaten zen, lenguan akordatu nintzen da, hortik tiraka, eta hola. Gaurko urduri zaudete? Oendik ez. Ni pixkat bai. Bai, zuia ez, Maxus, zuia... Ni baz baderatzen egon az. Zuk ez daukatzu asmorik kantatzeko? Batia, eta... Bale, eura protagonista. Ega da. Zu presiorik ez jarri zure buruari, Maxus, ze ez duzu behar. Sondo. Mito aroan esate baterako horren ondo pasaba zenuten, zuek ere orduan gozatu alima zenuten, gaurkoa ez dadila gutxiago izan, jendeak badakigu oso ondo pasako duela, ze guari gara hemen mundu guztiaren arpeigata ikusten, eta mundu guztia dago pozik kontentu egia da jaialdia ere polita dela, beti dago ondo Safe Fest gazteara etortzea, orduan jendeak gozatu bezala, zuek ere daukazuen onena eman, eta asko disfrutatu orgoian. Arratsaldeko 5:00 estango dugu, Azoka plazan esango zaretela, beraz gerturatu, denok, eta gozatu. Eskerrik asko. Maxusen alabak ondo segi, atxalde hona pasa. Safe Fest
Gazte. Egia da gaur bekeko itzaletan, baina jokupean gaudela, ez da momentu txarra, eguzki argitan pixkat murgiltzeko. Inaut elorrietarekin, nola inaut? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz ondo? Ondo, erto, posik. Nola eramateitu inautek kontzertu aurreko momentu horiek, ze zuri ere zaiztu asko faltaia azteko? Bai. Behar izaten dut denpori igoteko, eta gero geizteko, eta pixkate arrarotu moduen egiten naiz. Bakarrik egotea gustatzen zaizu? Bai. Ez da seinale txarra dena den, Iruditze zait, nolabaiteko esan nahi dut, zure trajektoria duen pertsona batek, oraindikan urduritasun edukitzea, seinale ona da. Bai, behar izaten dut lan konzentratzea, eta tarte bat bakarrik egotea, eta nire rito mentalak egitea. Hori galetu barrein zu, mentalak eta ez mentalak, ritualik egiten duzu, zerbait jan, zerbait edan, zerbait errezatu norbaiti. Pentsatu ditut, dauzkatolako irudi pare bat, horietan konzentratzen naiz, da laguntzen digate pixkat kontzertua visualizatzen, egiten dutolako kontzertuaren errepaso bat. Eskaleta moduko errepasoa. Bai, olako zela bat, lasaitzeko eta pixka kolokatzeko, eta rollo Virgen del Coro figurita bat, eta horrela rollo horiek ez? Oindik ez. Oindik ez, igual akaso naizte. Bate daki, horrela. Bueno, zuk gaur zure emanaldia, zure kontzertua eskeniko duzu, baina hortaz aparte, zakit egin den ja edo egin behar duten, ez egin dute ja. Egin dute. Zazpiren lehendabiziko diskoaren pintxada ere egin dute. Bai. Hori zuri proposamen bezala, ze kartelean ator gainera, Zazpiren diskoaren pintxada, ze vibra eragiten dizu? Arritu inindun, horako pintxada kolektibo bat sartzeak, bestetik jendea biltzeak disko bat elkarrekin entzuteko, aldi berean ederra iruditzen zait. Eta bestetik baita ere, gaur egunetik diskoari ere begiratzeko gogo bat egotea, polita iruditzen zait. Urte batzu basai da? Batzuk bai. Mila eta batekoa edo ez da? Hogeita urte, ez alperrik, Gure lehenengo diskoa izan zen, eta guretzako oso momentu berezizek izan ziren. Eta, Aspaldian entzun duzu diskoa? Ez. Ni kosta egite zait asko nire diskoak entzutea, ez ura, ez besteak ere ez, kosta egite sufritu egiten pizkat edo, ez dut naiz relajatzen guztiz. Orduan ez ara egon, imaginatzen dut. Ez, etorri berri naiz. Disko hori, disko ikonikoa izan da, Euskal Herriaren historia, gu ere historia egiteko gaude, eta orduan, disko nabarmen bat izan zen. Disko hortan badago abesti bat niretzako historikoa dena. Hau da, nire logelan, entzun, egon nintzen, baina denbora luze bat, Zuk egin zenuen hau entzun? Entzun. Inautek igual ez daki, eske nik egin nuen hau kantatu. Euskara opean. Eta, bersio osoa kontatzen hasita, ez nuen kantatu bakarrik, egin nuen irabazi. Epa! Herriz herri biltzen ziren, ez zen ja euskara okea zen betimu, baina inventua zen hori, herriz herri biltzen ziren, gaur Durango mezela Gernikan. Ez dakigu zeintzu ziren aurkariak, hori ere egia da. Hori egia da, Nik badaki zeintzu diren. Baina guk ez. Adibidez, batek aurten disko atera du. Gero esango izu zen. Hombre, ez! Total, torri ziren Tolosara. Eta nik abestu nuen abesti hau eta irazi nuen. Eta sariren bat eman zizuten. Bai, hemen zidaten radiokaset bat, baina etzen eretzako zen ikastolarentzako. Nik ordezkatzen nuen ikastolarentzako, nik ikusi nuen... Zeharkako sari bat. Baina, nik letra horrenik ere, hitatzen hau! Nerea balitza zela, tio. Nik aldera bat egin nahi nizuke inaut, zure kastako... Hausten nuen hiri, barkatu ez da, inautik galetu inaut. Ez egunero zatzkat. Egungo musika argi dago aldatzen ari dela, egun egiten den musika oso desberdina da, zuek hasi zinetenekoa. Nola bizi du zu bezalako pertsona batek, nola bizi du gaur egun egiten den musika hori? Nola ze iritsi duzu? Nik uste dute musika beti dagoela aldatzen, ez da? Guk bizi izan gendun garai bat, orain da beste garai bat, baina aldi berean nik uste dut garaiak elkarrekin bizi direla baita ere. Momentu honetan badaude generazio berriak bestelako musikak egiten dituztenak, gu bagaude garai aurretik gatozenak eta orain beste inkietude musikal batzu dauzkagunak eta denok ari gara elkarrekin zertzen, ez? Eta garaia denok osatzen dugula iruditzen zait. Nik ikuste ditut gauzak oso potenteak egiten ari dira eta posik entzute ditut gaur egun egiten dienak. Denontzako kabida badago, datorren urtean diskoa kaleratuko duzu?
Hori da asmoa, behintzat. Hori da asmoa, bai. 24an bukatu nuen fantasia aurreko gira hori, eta orain kantuak eta grabatzen eta prestatzen eta ari naiz, eta oso hasi da labe usaina botatzen? Bai, ari da, eta usai goxoa dauka. Ze usain du? Ez dakit, orain zerbait berria, deskribatuko nuke. Probatzen ari zara, experimentatzen ari zara, edo zer? Bai, nik baneukan gogoa bestelako bide batzutatik egiteko edo bueltatzeko bestelako bide batzutara, eta uste dut gauza batzutan ari garela asmatzen, bai. Eizko ez dakigu, garenik ez dakigu. 26 bukaerarako bai, denbora hartuko dut orain. Durango 26 adibidez, hor nonbait izango da. Lehenago bizkat igual, baina bai, denbora hartzea gustatzen zait, badakit gaur egun dena oso azkar dikoa, nik behar izaten dut denbora, eta orain ari gara lehenengo grabaketa fasean, datorren uda ostean bigarrenarekin diogu, eta gero hirugarren bat egongo da, eta horrari gara. Eta diskoaten lanketan hartu beharreko lehendabiziko erabakiak, ze gero ere etorriko dira beste batzuk, baina hartuta dauzkazu, ze abesti bai, zeintzuk ez, zeintzu barrua, zeintzuk kanpoan, ze ordenetan, ze etorriko den diskoan, badakizu edo oraindik ere pixka probatzen ari zara? Ja ari gara pixkat zehazten, egin dituen 26 bat ideia, eta 26... Ideia da, 26 bat kantu? Bueno, ez, izaten dira pixkat ideiak, orain dikaratura Hemen dago akorde segida bat, hemen dago letra bat... Melodia bat, borradore bat. Hori gertatzen zaitu igual kotxean, da, hostia, hau grabatu behar dut, eta bai, mobilarekin bai. Mobilen ere, bai. Eta gero hortik pixkat zentzua aldin badauka, behar bada pixkat hogeita grabatzen du bai. Eta 20 pikoietatik 11 bat edo aukeratuta dauzkagu, eta lantzen hasita gaude. Osa, ez orain, eta ez dizugu eskatuko ateratzeko, baina zure mobilaterako bagenu eta grabazioetara joan, baleudeke hor grabaketa batzuk zu abesten kotxean igual, melodia bat. Bai, badaude, kotxekoak ez, baina etxean horrela gitarra egin da. Kotxean telefono utzi, Kotxean telefono utzi alde batera, Idatzen baldin manua. Baina, badauzkazu gordeta horrelako, ez? Horre proiektuak edo. Eta ez hori bakarrik, batzutan igual etortzen zaizkit bajoaren linea batzuk, edo zera batzuk, eta grabatzen ditut. Eta gero kantuarekin lanean ari garenean berbada ateratzen ditut, edo ez, bai. Eta zuretzako gordetzen dituzu, edo norbait irakusten diozu, edo kosta egiten zaizu erakustea? Niretzako lan dokumentuak dira, gero estudioan batzutan, ikusten baldin badut, pentsatu nuen horrek badaukala zentzu bat, ateratzen ditut. Bestela, ez dizkite irakusten alperrikako adielako, baina nik dena grabatzen dut. Bidean, mendian paseatzen nuanean ere, etortzen izkitolako zera batzuk, grabatzen ditut. Eta parrandatik bueltan? Parrandatik bueltan ez. Bakarrik reggaeton ateratzen zaio. Horiek igual gero ez dute zentzuri. Errefusa izaten da. Zertako balio. Gaur arratsaleko 4:00 emango duzu kontzertua inaut. Ez dakit, gero geratuko zara, zerbait ikusiko duzu, badaukazu asmorik edo? Bai, behar bada urrengo talde pare bat edo ikusteko asmoa badaukat. Osea, bai, tarte batean hemen gelituko naiz. Eta bestela aurten, ez dakit, adibidez, Jongik badauzka sarerak hartu dituzu zuk Lady Gaga ikusteko? Bai, hartu ditut. Aurten bazoaz horrela kontzertu, ez dakit, jendetxuren batera edo badaukazu asmoa zerbait konkretua ikusteko? Ba, bitu, daukat anaia dala Bruce Springsteenen sale amorratu. Oiek ere baditu. Eta nik salea, baina batez ere naiz, normalean ez duan ez aukera hundirik izaten, berarekin, anaiarekin plana egitekoa. Berarekin jo naiz Parisera, Bruce ikustera, nik juten naiz anaiarekin. Bera juten da Bruce ikustera, baina ni ere bitartean... Ze ono, jazu ere hor zaude. Gustora, Bruce. Badakizu 7 disko atera behar dituela Bruce. Gehiegi, ez? 7 batera. Zazpi batera. Egin behar du. 83an oso krezpalima naiz, hasi. Eta 2018 arte. Konposatu eta idatzi bai, baina argitaratu gabeko abesti guztiekin. Osa, deskartiekin. Deskarte denak, gainera badauka nahikoa material, deskarte horiek guztietatik ere bizka filtroa pasa eta esateko, venga, diskotxo bat. Ez, deskarte denak atera hor ditu. 7 batera, denak. Urte berean, denak, hola, fra. Denak batera. Egun berean. Maiatzak edo noiz da? Donostira da, tot? Ekainak 26, 24 eta aurreko larun bat, edo horrelako. Hori aste artea da. Eta Jon, izu San Juan egunean zoaz Bruce ikustera? Bai, txika. Pero si mamboa San Juan egunean da la víspera, ez egunean berta. Total. Bai. Bale, orduan ikusiko zuan aiarekin Bruce. Hori da. Guzaren zait. Jode, orain planak inbidia, Antxoni dituko diot. Antxon guazen zerbait ikustera, tio. Fungo da, Bian aiak elkarrekin. Fungo da, seguro. Ondo pasatu bere kontzertuan eniot, gozatu eta egurra, eta 2026ko hor Durango buelta hartan denok egongo gara. Venga, eniot, badago material berria. Mobilean grabatu lehen da bizi eta gero estudiotik pasatak jarriko diguna. Entzun ditzakegu lehenengo mobilekoak eta gero emaitza. Komparazioa. Ez da txarra.
Asteguna pasa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zeitfest Gaztea. Bain, katana aterako dugu. Papa, xaxa! Arratsalde hona nagoitia. Arratsalde. Espaldiko parte zeuekin. Eman eskua, Ana. Bai. Gauzat esan barri zut. Ui, ama. Oso pozik gaude gaur Zeitfesten, baietz? Bai, oso pozik gaude. Baina pasaira 42 minutu programa egiten hasi garenetik, ostia, daramatzaguia 3 entrevista, 3 elkarrizketa egin ditugu. Oso ondo, oso pozik, baina egin dezakegu orain gauza bat, egin dezakegu elkarrizketa bat beharrean lagun batekin sola saldi bat. Bai, naixea honeupe. Zue pentsa neupe kantzatan atokatzen egin da gero. Zuk ere egin duzu, ja? Ba, nik indo, ja. Zure showa. Ni on ja, metik, venga. Ja, parranda, Otzu harik nao, atzo beukine eman da gaur. Eia da, badinon izan zinen atzo. Bai, oso guztora. Eta... Behar da sartzen bolo asko, Ana? Bai, bolo asko, oso guztora, no? Kontuz, Antion jeloskor dago, Bai, da, Antion ezin dira on jeloskor. Egia da, monologoen aurrean Giputzak que somos más osos. Bai, egia da. Bai, egia da. Eta Antionik agertzen badiozu, Antionik ere esango zu. Bai, agertzen da pillo bat. Nik uste dut dala, como... Ni arrasaten bizi izan nahikoa danaz, eta honlek itxon da. Ikusten da hori aldaketia handiko nabe, bai? Ni pillo bat egartzen dut. Galtzen urteten az, baina bai. Baina egizia da, ze... Ez dakit bada, ba, igual, lotza hori de, igual txalo ingot eta espana bejarritz, ez dakit zer da. Lotxa da, Baina egia da, Alan dabe, nik esan behar dut, zarautzen egon itzan pasan hoztian, eta izan zan, baina egia da, begira, azken Antion ikusten izan ginen Leidorren, Leidor beteta, egiten du impresioa sekulakoa, eta jendeak, publikoak, oroar, Gipuzkoan adibidez, egiten du saiakera bat egiten du propio bere barria entzunez dadin. Hori da. Gordetzeko. Bai, hori da. Aldrebes egin beharren egin barre, joder. Nik esan eitzen dut. Egin barre. Eta egin txalo, nik eskatu eitzen dut askotan. Aberren txalo, arnazi hartu enberdoteta. Ni oso Gipuzkoa sentitzen naiz, pero ahí me sale Burgos. Bai, zukero Burgos dauka. Beira, nik adidezana orainik zure azut ikusi, zergatik da katana? Bitu katana Antxonen gatik. Bai, hori dakit. Bai? Joe, Antxon, hemen be bai. Bai, baina izenan egin zen ipinita, ez neban topaten da. Antxonek emango diogu huelta bat, tak, alako baten zen dit, Ana, igual mierda bat iruditzen jantzen, baina, katana? Buah, esan un, bai, zen nire mingaina katana bat bezain zorrotza da, oso zorrotza. Ana beba dago. Katana. Da gaina, eman dit ideiak urrengo bakarrizketa badako, bai, badaukaraz jor, karo. Nik badakizuk bere showari ze izen jarri nahi zenion edo zertzen eukan burua, ez dut esango, Zureai. Ez da esateko modukoa, hemen esateko modukoa ez da. Bueno, bada. Niri iztugarri gustatzen. Bai, esango duzu? Nik ez dut esango. Ez que igual erabilikot beste. Vale. Gorde. Oso polita dela irudia, kilbileko kolore horien nazketa zoragarria da. Zara, baina hori izan zen kasualidadez, esan izan kilbiletik inspiratuta. Inondik inora. Argazkilariarekin egin numer bat, Mario Lezaun dela makina bat, eta esan, nik ikusten dut fondo hori bat, Ana erimateko eta nire asko gustatzen ja kolore hori, eta esan, erropak erungora, ez dauka traje bat oso polita dana, estrenatu gabe, rosa eta nire kolorea da, da erunengot ikusteko, klaro, geratzen zan. Marabila, oso ondo, guk esango ditugu oso ondo. Eta holan izan zan, ez, pentsatu genuen, postura hori, sofa bat eukitzea, rein, esaten da. Bai. Eta, nitzako, kartela ikusinen esan, marabila. Ze poli. Eta guk ere ikusi dugu kartela eta iruditeria, baina gero barruan ze kontatzen duzu, oroar. Barruan gazteari buruz behitze egiten da. Katana, gure kontra. Ondo? Bueno, ikusin behar duzu, Beti ondo. Oso ondo, ez jaipa garrantzitsua. Beti ondo. Ametxeak gaztean lan egitea da. Orduan, hortik doa. Ez da. Haunditan gaztean egin eko zenuke lan horrein. Aber, gaztean naiz. Hori da. Karo, ez que hortik dator. Bai, hortik dator mobila bizkat. Bueno, bai, eta... Bai, ikusten joan berdo zuela. Joango gara. Hane izan da zehozen gero sartu dutena, behin kotxean noala. Ez que nik eitzen dute inauten lorritan bezala. Audioak bidaltzen dizkio nire buruari WhatsApp. Bale, apuntatzeko gero buruan. Utena, solan, kotxia paraten dut, eta audizio bidaltzen dut, kotxean aterronean asko. Hombre, beti paren berda kotxia. Bai, hori da. Eta bai, eta asko gustatzen da gaztan, baina hitz egiten dut guraso izateari buruz, Jule, etxiste gutxi horre, umea kontzertuetan, guk aurrera aritu gara hortaz. Hitz egiten dut, Newtonen
legeari buruz, hor badago. grabitatearen Gauzak egiten dira erori batzutan. Karo, eta, bueno, eta behartzen ditut mesu asko. Mesuak behar, Eta ze katala ateratzen duzu. jaso duzu, kristona. bai, identifikatuta sentitzen da. Baina danak, eske, klaro, eske hori da. Hori da, oraintxe egon zara, zer bizitu duzu? Jo, bai, izan da oso ezberdina, ze, norbainan aretuetan oitxuta, niri ez gustatzen bakarrizketa kanpoan egitea, ze asko galtzen da, ez? Bai, con krios, así. Inoiz egin dugu herri baskari baten ondoren gogoratzen dut. Eta sufritu genuen, eta orduan, baina gaur, bueno, hasieran soinua zegoen. Eta izan da, inok ez eustan entzuten, eta ni hor mimika. Egin dut Spice Girl dantzak, eta netik egin dut, eta ez da entzuten zer? Ez, baina gero oso ondo junda, musika entzuten zan da hori, baina egon da jendea oso animatu eta jende asko hurbildu da, izan da, zoragarria. Zure showa berez, teorian da zuk ere eskatzen duzu barre egiteko da, baina guk ikusi zaitu guzu bideo batzuetan, showa bukatu eta gero lekeition oso kerez palima naiz, jota emozionautan negar batean. Bilbon izan, bai, eta lekeition ere, bai. Eta lekeition baita. Bai, negarrez, bitu nip, eske negar guria moten egon txebe, bai, amakin gogoratzen az beti. Bukatzen dutenean beti berari, eske, nire amak ikusiko balu. Ni hau eitzen dago. Zan nire fan, baina superfana, berazan leheneko. Eske flipaten egon behar hau, ez dakin nun dago, baina badaki dagona, beti nire. Eta, klaro, orduan, Bilbon egin ebanean, hain juntzan ondoz ez dakizu zer egongo dan. Nintzako barria da dana, ez nazon, eta nintzako barria da dana. Eta Bilbo bete egin zan, eta berotasuna, eta danak zutik, eta esaten egon, baina zer da hau, da helduta negarrez, baina posez negarrez. Eta esaten, jode, ama, osea. Zerre mundotzu humorista izateak, ze orain monologista zara, zerre mundotzu honek? Emozionatela. Emon hau lasaitasuna. Begira, jo, Ze nire ustez, eta gaina exituan niretzat bizitzan hori da, lasai egotea. Eta katanak ekarri dit, lasaitasun bat, inoiz ez nuena, espero. Zaten eban, aber zer datorren, nik probain got, eta jo, konturatu naiz, neuk sortutako gauza bat, ez neuk eginekoa, egia esan lantalde eder batekin. Hori da, no te hace falta ni llevar bolso. Nada, banketa eramaten dut. Bai. Si tuvieras una churrería, tienes que llevar venas. Hori gainean eramaten duzu. Gainean, orduan, ez dut beharrezen. Orduan, neu sortutat, ikustea jendeari heltzen zaiola, jendea etortzen da, ikustea jendea disfrutatzen dula, negarrez egoten da, zentik ikusten, negarrez. Danik, eta tena, batek aurrekoan burlatan esan zian, txixain dut, baina benetan. Danik, abisatu behar dut, katana ikusteko, tena lehi dijartzeko mesedez. Konpresatxo bat edo, edo komuna gertu edo. Nola daukazu agenda orain? Hemendik aurrera ze data datoz, ze tokitan ariko zara? Datorren ostiralean ugaon nago. Urrengo 28an berri zen. Gero, dauzkat Gernika, Astra, eske dauzkat pila bat maiatzean, baina etxoin ontsa esan gotzuet, pilo bat. Eta bestela, a ber, Instagramen Anagoitia sartu hor daukazue. Edo barreman.eusen. Barreman, oso ondo, barreman.eusen, Astra Gernikan daukat, Astigarragan bebai, Plaza difícil hori Gipuzkoa, ez? Gipuzkoa, baina, bueno, egin nuen, Sagardoaren... Txotxirekiera. Gogorra. Gogorra publikoa agian, ez? Hori galdetu nahi notzun, ez dakit denborarik badogun. Venga, azken galdera gota, bitxori. Emakumea, holtza gainean, umorea egiten. Hori da ni nahi nebana katanakin. Emakumeak holtza gainean, monologo, ez da, euskeraz. Somos muy pocas, egia. Eta oso gutxi gaude, claro. Eta orduan, hori da egin nahi dutena, eta ikusten dut jendeak badaukala goguak emakumiok ikusteko holtza gainean bakarrizketak egiten, eta horreken tope. Somos muy pocas. Ez da beretxek benetan, joki. Baina, ze garrantzitsua ematen ari zaren mestua. Ez beste neskentzat, eta ez dakite. Bueno, eta badakit hainbestek ikusitza, anima dira zer, animatu, gaina bakarrizketako indau solan borborria. Bai, eta... Erresa da, Antxonek ere egiten du, esan ez dut. Ez da daukazuna ingeniero izan behar. Bai, totalmente, ikusi, neuna bertan oso. Bueno. Baina, bai, behar da, eta nik uste dut badaukagula hor, badagola betik datorren bai sentio, gazteak eta, gu baino gazteak. Tope, emakumiok, hortzen, eta horre gaina empoderatzen dago asko. Venga, jotxalo ero bat, Anagoitiari. Anagoitia. Eskerrik asko tortzegatik. Zeueri, maitxe zaitxuet. Orain badakizu umorearen olatu harrapatuta da bilela, eta umoreak eman dio lasaitasuna Anagoitiari. Lasai utziko zaitu Anagoitia, eskerrik asko. Disfrutatu da, Zeueri. Zeitfest Gaztea. Etorri gara Zeitfestera, eta gero joango gara Zeitfestetik.
baina ez pentsa beti izaten denik horren erresa etortzea eta batez ere gero joatea. Hori da. Ainhoa Vitoriak aholku sorta bat bildu du batez ere guretzako, Bitori. Hori da. Ze, bai, etarte asko okurritu zaizit, gaurko. Ari gara hitz egiten hemendikan alde egiteko, ez? Pa que no pierdas guk bezala autobusa. Autobusa ez galtzeko gomendio batzuk emango bizkizuet. No beba. Lagunduz, ez igual badaukezu bai. Autobusak egiten dira hartu. Bueno, esan egingo dugu. Eta autobusak egiten dira galdu. Hori, galdu egin. Iulenek eta biok lehen urtean galdu egin genuen. Hori da, ze motan dau erreza dala, oso erreza dala. Ba, ez da... Gure buruan erreza zen, autobus bat Ez da erreza. Gainera, peio reparazi, elkarrezketan esan zenion. Ze zerbitzu ona ematen dozuen. Ez que ona ematen dute. Autobusez bueltatuko gara. Ez kulpa gure, izan zen. Autobusez bueltatuko gara. Beste gauza bada, que el autobus salía del hoyu. Oso urruti zegoen. Batetik, esango dugu, hemen txeparian ditudan. Bi mutiko hauek, iazko zeitfesten autobusa galdu zutela. Ez eurek gure zabielako, baina, Ez gure, baina. Baina, ala suertatu zen. Batetik, Los astros. konturatu naz, begiratu dut aldez aurretik, ea zuk tiket hartzen dozunean, autobusan tiket hartzen dozunean, etortzekona, bueltarako badauen, oso erraza da, badau, beti dau. Kasu honetan, imaginatu, tiketa erosi dozu juteko, baina ez bueltatzeko. Hemen ez dago aukerarik ez galtzeko, bale? Orduan, zuen kasua diferentia izan zen, zergatik taxi baten etorri zinetelako. Hori da. Movida izan zen. Gero, bueltako autobusa hartzera joan ginenean, ni iritsi nintzen, eta ja falta ziren, berrogeita, ez dakiz emat autobusetik eratzen ziren bakarrik bi, eta horietako batek esan zidan. Baina lehen goizean aklaratu dugu, parkina zela, hau, ona etorri behartzen dutela, da nik esan euske, gu ez gara etorri autobus, ez? Autobus ez joan egin behar genuen. Zuen kasuan, kasu horretan ez dago beste remediorik, ez zineten ez jun autobusean, ez zingo ze kontua da, autobusean etortzen dienek, jakiten da biela autobus gidariak esaten dielako, non geratuko dan autobusa. Orduan, adi egon, autobuseroari ea zerret dioen, beste toki baten egon zaikie zain. Oso garrantzitsua baita, autobusak jaialdia bukatu eta 30 minutura aterako diela beketik. ¿Quién ha empezado ahora a tocar? ¿No puede bajar un poco? Hau Isabel Ayun izango da, Bai, potra salvaje. Potra salvaje da. Isa, baja! Jaialdia amaitu eta 30 minutura, ordu erdi pixa egiteko, hau zuentako ez da, zuek ontxe bueltatu, ez dakiz dela bueltatuko zari, baina bueltatuko autobusez. Ordan, 30 minututan ez hartu tragorik, ez hitzekin inorrekin ez zau denporarik. Ordan, 30 minututan, jun pixa egitera eta autobusera, bale? Oso garrantzitsua baita, eta hau antxontegierian gomendioa da. Zuek jaialdian, hemendik zabitziela, tarteka, sartu Googleen, irudietan, eta autobus hitza jarri. Argazkia agertuko batzu. Visualizatu autobus bat. Claro, ez da gertatzen da. Zuek despistatu zinetela eta sare akordatzen, autobus da existitzen danik bez. Denbora pasatu egiten da, pensatzen duzu beste gauza batzuk, la vida misma. Eta lako batean gure muturren parean taxi bat ikusi eta pentsatu genuen, bau izango da? Hori da. Oso garrantzitsua da, irudikatzea autobus baten figura zein dan. Batzutan hemen jaialdia sartzen zarete, zorgindu eitzen zaitue eta kabo. Tarteka begiratu orlariari, erlojuari, zuek behi bilizineten. Edo, eraman patrikan imprimatuta autobus baten argazkia. Hori da. Eta tarteka atera patrikatik eta abale hau da, hartu behar duan. Orainketa da por los tatuajes, tatuatu autobusa. Hor, bi eskuetan marazta. Autobusan, edo pesa, edo zerbait, hola, idatzita. Begiratu tarteka baita, ea posible dan, ura edatea. Ze, zuek, ez dut ez gehiago esango, baina ur gutxi edan. Zuk ere bai, Zuk ere gutxi, Ainhoa. Nik eran hauen... Gutxi. Ur gutxi, sentitzen dut. Ura edan hauen. Eta gainera nik enauken autobus bat hartzeko asmorik. Baina, luego te orinas, ura edaten baduzu. Guazen gauza bat ere argitzera. Eta gu galdu genuen autobusa, ezkenekielako autobusa non hartu behar genuen. Gure buruan zen toki bat, eta gu ordu horretan toki horretan geunden. Esto ez de balixo. 30 minutu lehenago atera behar zineten hemendik. 30 minututan... Esango diogu. Ez que, genden txokoan. Txokoa da hemen atzean dagoen alako garito moduko bat. Eta hortik atera ginen garaiz, baina liatu ginen pello reparazekin.
egin genuen topo bidean. Bai. Jongi, Hori izan Pello duzue, eta hiru bakarrik, 30 minutu, ez daukatzu beste, zuek zer ginen Pellorekin liatu. Liatu. Eta 30 minututan badago aukera jakiteko autobusa non dagoen. 30 minututan igual etxeraino korrika joango genetik, Bueno, B plana B prest euki badazpada. Zuek autobusa galdu zinuten, B plana. Zuen B plana izan zen. Dirua. Atera dirua. Taxia. Karteratik. Ez zauen besterik. Ez zegoen besterik. Hombre, nik uste dut hostal bat merkeago urtengo zala momentu horretan. Itzazula pentsa, eta gero etxean zaude. Ja, eta gainera esas horas bakarrik daude fulaneo y rollos así, o sea, ya ez daukazu un hostal decente a esas horas. Hostalak hemen asko da, eta nik badakit merke. Baina aldez aurretik hartuta bitori, claro, horrela bai. Ez dakipa. Bueno, hoietxek gomendio batzuk. Eskerrik asko, Ainhoa. Zuek ez daukotzu beste remedixoik ez duzue edango ez urik. Bueno, gaur hartuko dugu. Peiokin izango duzue. Gaur bai hartuko dugu. Gaur hartu behar dugu, hartuta daukau. Gaur ez taxi bat jartzen digu enpresak. 30 minutu lehenago atera. Zeitfest Gaztea. Hemen dauzkagu Sorotan Bele taldeko mutilak arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuek ere jabetuko zineten kristo guztia saltoka eta dantzan jarri duzuela, ze ala egin duzu, Bai, izugarria izan da. Oso ukigarria da jende horrela ikustea, laguntzen, abesten, eta gurekin dantzan, gurekin elkarrekin. Zuek emango zen dituzten, ez dakit 7.000 kontzertu edo, baina hain jendetsuak gehiegi ere, ez? Tia, impresio egingo du beti ere bekeko estenatoki gainera ateratzeak edo, Gorka, ez? Bai. Bueno, izan ditugu batzuk jendetsu, baina auskalo zen bat. Bai, gaur jende pila zen, bai. Ritxi, ze bibra, ondo pasatu duzu? Ni beti. Bai? Bajua gainean daukazunean zu beti, pozik. Hau kriston festa da. Eta ni buruan dakat beti esaten dut. Hau da, bizitu behar den gauza bat, aukera izan ezkero, ez, behintzat, eta tope, beti. Eta gainera, mutrikuko musika bandarekin, ez da oiko kontzertu bat, ez da? Nolakoa izan da, esperientzia? Beira, jende gaztea oso preparatua, kriston goguakin, eta horrek sekulako indarra ematen dio, kontzertuari. Orduan, guretzako jai bat da, benetan, Ez dut ulertzen ala ere, barkatu, ze lotura dagoen zuek taldea Oinarbikoa da, mutrikuko banda, osea, hor ze zubi lan klase dago urbil. Hori da. Kantauri itxasoa. Bai, ados, konforme, bai. Itxaso bera konpartitzen duzu, hori egia. Hau izan da, ezagutu ditugu hainbeste banda azken urtetan, eta azkenetako emanaldi bat beraiekin izan zen, iazko uztailean, eta oso harreman polita sortu zen, beraiekin orduan sortatu zitzaigun bekeko hau egiteko, eta zuzenean jo genuen beraien gana, eta horrela prestatu genuen honetarako. Konponketak, moldaketak, arregloak eta kasu honetan haiek egite dituzte, zuek pasatzen dizkien zuen partitura. Xabi Zabala, pela daba hori moldaketak egiten. Arratxaldeon zuri ere, Xabi. Musikari ilustrea. Zuek denbora pila bat daramazue, talde bezala, ze, Sorotanen historiak oraindik ere jarraitzen du. Baina zuek ze momentutan geratzen zarete perspektiba hartu eta esateko, ostra, talde hau sortu zen, adibidez, gu aurra ginela, edo lerago igual, 2025an gaude, Zeitfest Gaztea jaialdi importante bada, eta hemen ere bazaudete. Eta oso bizirik jarraitzen duzu. Eta nola. Ez dakit noiz arte, hau izan daia luzerako, baina geratzen zarete tarteka Gorka perspektiba pixka batekin begiratu eta esateko, gu ere galantari gara montatzen. Gauza sinestezina da, lehenik eta behin, esan nahi dugu ez gaudela talde osoa, hau ez dela Sorotan Beleren berbilketa bat. Ja. Ikuskizun bat da egiten duguna, herriko musikako bandakin. Eta gero zuk esaten diozunari, hainbeste urteren ondoren, aspaldi utzi genuen, 86an utzi genuen. 86an utzi egin zenuten. Bai, 86an utzi. Eta gero Xabier Zabalan proposamenaren gatik hemen gaude berriz. Eta hori, hainbeste urteren ondoren jende horrela ikusteta egondikan jendeak abestiak jakitea eta harritzekoa da. Eta hemendik aurrera zerbait baduzue planeatua, baduzue zerbait aurre ikusia, edo haberlas venir. Edo buruan asmorik behintzat, ilusiorik, ametxik. Galdera hona da hori, hasi ginen iaia konturatu gabe, 80. urte horietan horrela hasi ginen ere ia konturatu gabe. Hau ere izan da Xabi Zabalaren bitartez sortu den gauza bat, hasi gara oso modu berezia izan da guretzako, zeren bizi dugu oso modu ezberdinan, 20 urte egin dituen garaian, orain ditugu 50 inguru,
orduan gauzak ezberdin ikusten ditugu. Hala da, oso diferentea da. Behar izan dugu egokitzapen denbora bat nire kasuan behintzat. Hasieran nintzen konturatzen, zertan ari ginen. Eta emanaldira ikusita jendearen erantzuna eta horrela laguntzen du pixa bat lurra egitera eta kontziente izatera. Gauze, batetik dago zuek oraindik ere gaur egun badaukazuela gogoa, salsa hontan aritzeko, zuen abestiak eta zuzenean kantatzeko, jotzeko, baina bestalde dago, badagoela publiko bat zuen abestiak entzuten jarraitzeko gogoa daukan, Arritxi? Bai, hala gertatu da. Nere kasuan, Gorka eta Hurbilek hasi zian historia honetan, eta Hurbilek askotan esaten zian, etorri inbertzea, eta nik ezetz. Eta halako batean... Ezetz erratik. Ez dakit, atzea begiratzeko beldur batengatik behar bada. Eta batean sortatu zen, Irunen egin behar genula kontzertu bat, eta esan nuen, joda, une semiak ikusi behar du. Hostia. Bai, Osa, sentimendu hori piztu zitzaizun. Bai, nire buruan hori izan zen klak egintzeana. Eta orduan, hor sartu garenean, nik ikusten dut, jai bat ospatzen ari garela, denon artean, eta hori da mugitzen didana eta diguna nik uste dut, bai. Ikusi zintuen semeak? Bai, noski. Eta ze esantzizun? Arrezkeo ikasten hasi da bajoak. Beka! Referente bilakatuta, ze hona. Egitalde. Ordura arte interes gutxi? Bueno, bai, grina batzun, baina nik, maite eta biok, aldakate bat somatu genien. Inflexio puntua beretzat. Eta belaunaldi berrientzat ere bai, akaso. Bai, eta galdetzen zen idana, pixa bat ez, belaunaldi berriei buruz eta guzti hori, egia da, urtetan zehar, bai tabernetan, txondetan, edo lekutan, edo entzuten jarraitzen genula, eta nik semi esaten nian, beha, atxatxo. Eta ikasleak ditut ere bai, eta abestiak eskatzen etortzen zian klasera, musika irakaslea naiz. Eta batean azten nintzen jotzen, eta nola dakizu? Turio, komoko nola dakizu? Hau nintzen. Nerea, ba. Jutzatxean zetxera eta galdetu. Kontziente zarete, zuen kantak guretzat, eresertiak direla eta gure bizitzako abestiak direla. Hori saiatzen da Xabier Zabala esplikatzen normalean, esaten duzki, zuek ez dakizu ezeintzen duten, zuek ez dakizu, eta, hombre, entzunak izan ginela, bai, noski, hori bakigu, baino zenolako astarna txikia laundia utzi dugun, hori horren konturatzen ari gera pixka bat, Orain ez Eta guri tarteka pasatzen zaigu, ez dakiz ze talde, ez dakiz ze abesti entzun, eta pentsatzea, joder, eskuak pixkat buru gainera eraman da, joder, guk hau entzuten genuen baina zuen abestiei ere pasatzaizki urteak, baina ondo zartu dira. Ez diozu, Cincinnatiko folk and rolla, guai. Oso ondo. Segida egun Cincinnatiko folk and rolla entzuten, dantzatzen eta jarraitu dezagun sorotan belerekin batera. Eskerrik asko, mutilak, eskerrik asko jaunak, segi hortan eta beste estenatoki batzuetan ere egin dezagula elkarrekin, topo. Begira, Julen, hauen pulserak dauzkate los trago gratis. Oie, artista irai hongi, bai. Zuen gara gerturatuko gara. Guk daukagu prensa, baina hau dauzkate trago, normala. Eskerrik asko Hurbil, Ritxi eta Gorka ondo segi. Eskerrik asko. Zeitfest Gaztea. Txaleko, 4:18 minutu. Aiora Renteria, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Aiora. Zer moduz, ondo? Ondo. Lehen da bizi gauza galetu nahi zut. Eske, lehengo ostiralean ere men izan ginen, eta lehengo ostiralean ere egon ginen Aiora eta Pitirekin. Silmaren kontzertuaren aurretik. Zer moduz? Oso ondo, oso gustora, bai. Zuek ikusten duten kontzertuak gradan. Bai. Eta? Oso ondo. Aber, nik ez dakat bizkarra gradan ez egoteko, Bataian ez hartzeko, gorek ez. Baina nik nire inguruko eta esan bizkat, ostra, ez dakiz emateraino den hau gradatik ikusteko moduko kontzertua. Oso ondo ikusten oso ondo, bai, ze ondo. Oso ondo entzuten zan, eta altzatzeko aukera beba egoan, orduan nahi dozunean horrekin nahiko altzatu, gero gezarri, bai, azkenean da, a ber, beste gorputz batekin etorri bizara bera joateko. Hori argi dago. Nik neukan, baina kontzertua ikusi nahi nuen. Da uste dut, asko disfrutaune bala eta gustona. Ze pentsatzen duzu oro har, neska mutil hauetaz?
nire asko gustatu jataz hasieratik eta pena amaitzea, baina uste dut zerbait barria egin dutela, zerbait zabaldu dutela eta hori igertzen da eta igerriko dugu. Bai, datozen proposamenak ere interesgarriak izango direla, ez da? Bai, eta euren eskutik eta badauz ere proposamen oso interesgarriak etortzen eta oso esbardinak, así que, gozada bat. Ongi etorriak denak, bale, eta orain jazea maiz. Ze gaur zuek emango duzuen kontzertua ze izango da, gehiago gradatik ikustekoa edo hor bertan saltoka aritzekoa? Nahi duenak salto egiteko eta ezin duenak gradan ikusteko ere, bai, osea, azkenean, danok nahi dugu salto egin, baina batzutan ezin da. Eske, nahi maz. Orduan, bakoitzak erabakitzen hori nahi dauan, baina uste dut kontzertu potentea emango dugula, aldogun indar guztiakin, eta gozatu aldala bai gradan, eta nik nire kontzertua gehiago behan egongo nintzen, Ni ere bai. Ostia, ahi ba, zu, aiora, etorriko bazina zea maiz ikustera, jetxiko zinateke pistara. Bai. Eta joango nintzen aste bero guztetan ikustera. Normala. Behin esan da. Zuek beken jotzen duzuenetan etxean jotzen duzue? A ber, guretzako etxea, kafe antzokia eta olakoak, Bilbotik oso hurbil gaude, eta egia esan, azkenengoko urteetan bagabiltza ona kontzertu asko ikustera gatoz, kontzertu batzuk eman ditugu ja hemen, baina etxea esango nuke guretzako leku txikiagoak direla. Zuk hemen ze ikusi dituzu beken, ze kontzertu? Muse, Massive Attack usteot gainera hemen egon zirela, hemen bertan nahi dut izan, gero aurreko gunean Mafia, eta danetarik. Egon direnia guztiak Marilyn Manson ere bai. Marilyn Manson, Shakira ere egon zen. Shakira ez dut ikusi, baina bestea zela... Rosalia? Rosalia ikusi nuen ere bai, eta ikusi nuen ere... Zelan ez jata ateratzen. Maluma? No. Daneska bat, joe. Lola Indigo edo? No, ez. Aterako zait. A ber, eskauka burua, fatal. Baina, bai, ostra. Esan duzu Shakira, Shakira nantzeko, Karol G. No. Baina hor gabiltza. Venga, denon artean atera behar dugu. Ze kontzertu ikusi du Aiora Renteria genebeke. Aspaldi izan zan, barakaldoko udalak montau eban, eta... Letizia Sabater. No. Mexikarra, tequila edaten duena. Julieta, Paulina Rubio. Paulina Rubio, ben ikusi zuen. Gaixoa, Mexikarra, tequila edaten duena. Paulina! Ez, a ber, baina eske justo berako kontzertutan tequila ematen du, ere hori egin zuen. Amolazoa izan zen, kontzertu, Mira, Paulina Rubio. Bagu ataratzen denia guztia, etortzek, justo ETS ikustera piti etorri zan, ni justo kanpoan nengoen, eta orduan aldogun guztia ikusten dugu. Mugitzen zarete zuen kontzertuetara, kontzertu zalea zarete. Azkenean musikaria gara, ikusi behar dugu jendeak zer egiten duen, eta gainera disfrutatzen dugu ere kontzertuak ikusten. Eta bada orain artista edo talde berriren bat gustoko duzuna, oraintxe deskubritu duzuna? Bueno, deskubritu, oindala pizkatxu gehiago, baina ez taldea egin oin topera nabil. Justo gaur goizean ipini dugu, eta azkenean indarra emoten dago eguna azteko, eta oso gustora. Badakizu gure enpresan, zein den zantzua jakiteko talde bat txutatzen ari den edo ez? Noizbait, Jongik bidaltzen baditu WhatsAppera mezu bat. Nola da talde hau guk jartzen duguna? Azte malima da abeslari baten talde baten inguruan galdezka, horrek esan nahi du, etxean, tin badaukanean jarri egingo duela, eta horrek esan nahi du, talde horrek txutatu egingo duela. Eta azkena galdetu du, ez zengatik. Nola da esatu dena... Gainera oso identifikatua zentizunek, Narite Basko. Narite Basko, tiñoste, asko, iten enamorao. Bai. Hala ere, beste musikariak, beste taldetakoak eta ere mugitzen dira zuek beste kontzertuetara eta bai, hor badago zirkuitu bat joaten dira oroar musikariak beste musikariak ikustera? Nik uste, batzuk bai, baina askorik ez. Da bakotxan roioa, bakingo du, eta gaina nora joaten diren ikustera ere. Kontzertu handiak dauz, baina txikiak ere badauz horrek ikusteko, leku txikiagoetan eta horrek ere, uste dut, egon behar garela, bai taldeak ezagutzeko, eta nik euki ditut urteak, egon naizela, aste azkenetik igandera kontzertu piora joaten. Orain azken aldian,
egun batetik bestera senyora egin naiz eta gehiago kostatzen zait. Baina bai, uste dut garrantzitsua dela. A ber, zuk taller baten egiten badozu lan eta badaukazu beken el taller de la herramienta, etortzen zara ikustera zer dagoen eta zer ez? Barduan musikan ditzako berdina da, badaukazu festival bat etxetik hurbil, uste dut joan behar garela ikusteko zer dagoen azkenean gure munduan, ez? Gaurko zer duzue aurre ikusia, zerbait berezia prestatu duzue gaurko egunerako edo zerbait berez? Badaguz lau hilabete jo gabe, azkenengo kontzertua, egia esan atzo entrenamenduko kontzertu ikaragarri bat egin gendun Plentziako gaztetxean, leku zoragarri bat Ondartza ondoan, jendea supermajo, ambientazoa, eta bai, errepertorioari buelta bat eman diogu, abestioelan pizkatzu bat ezberdinak sartu ditugu, eta hori da guk daukagun gauza berezia, gaurko gauza berezia, ez? Pixka bat gaurkotasunari helduta eta aipatu duzu Plentziako gaztetxea. Aste hontan jarri dugu begira abesti hau. Bai. Zenik ikusi zintuztedan, kukutza itxi zutenean, edo kukutzara sartu zirenean, zuek eman zenuten kontzertu bat, han bertan, Apokaldean. Bai. Eta aste hontan ere ikusi ditugu irudi batzuk eta gertagarri batzuk jazo dira eta... Bai, eta badakizu horre gauzak beti errepikatu egiten direla. Azkenean, pena bat da, emoten du ezin dugula izan leku bat librea dagoenik, pizkatxu bat dena kontrolpean izan behar dute, eta ez dakit, iruditzen zait oso horreza esatea, eske leku pribatu bada eta pertsona horrek esan du, eskatu du, eta ez dakit zer da, joan behar gara, violentzia guztierekin, jende hori hortik ateratzera. Ez dakit, hori errezegia iruditzen zaitea momentu baten, eta ez dakit, uste dut behar ditugula, guretzako musikariontzako orain arte behintzat gaztetxeak izan dira gure lekua, gure etxea. Zugaten zara Madrilera eta Madrilgo tarde batek kontzertu bat egiteko eman behar ditu 11.000 huelta, pagatu behar duz dakitzen bat zala, eta Euskal Herriko edozein taldek momentu horretarako inditu 20.000 kontzertu badagoelako leku bat, badagoelako zirkuito bat, eta hori kulturalki oso potentea da. Eta hori kulturalki estatu mailan, enbidia gehien ematen duen gauza bat, edozein taldek esaten du zer da hau, ez? Esperientzia asko hartzen da oso denbora gutxian lekua dagoelako. Eta horrela jarraitzen badugu denak galduko ditugu, Txirbilenea ere uste dut ja itxi egin dutela, Sestaukoa, orduan, ez dakit, putada bat. Espero jendeak indarra izatea berriro ere, beste leku bat hartzeko, azkenean gauzak beste era batera egiteko, ez? Eta zuen ari zarete bentzat, zuen bultada ematen eta zuen elkartasuna erakusten. A ber, aldugunean bai, ezin da beti, baina aldugunean bai. Guk ja egin ditugu ugia gaztetxe gehienak, baina beti saiatzen gara bueltatzen zergaitik, gaztetxe barik goz ginateke egongo heldu garen lekura, hori argi dago. Eman diguten esperientzia eta eman diguten aukera, eske ikaragarria da. Bide batez Orioko gaztetxean eman zenutena, zoragarria. Bai, gainera. Normalean zea maizak ematen dituenak beti da. Jongi bertan zen baita ere. Beitu. Bazinen etorri agurtzera. Bueno, badakizu. Oso humila da. Urrangoan badakizu. Irratitik aparte oso humila da. Hori ere egia da. Irratitik anbora ez zaio gustatzen, ez? Diskretoa da, gure mutila. Bukatzeko, gaude elektrizitatea 25 honekin. Bai. Pasa duzue pantalla, aiora. Normal, bai, superposi, bai. Zein darra duen, bai. Gozada bat ikustea, da gainera, eske benetan, ikusten dudan bakoitzean gogoratzen du bizi izan genduna. Eta oso polita izan zen. Onzan sekulako ambiente bat, ez dakit. Beti saldu indozkue, emakumeak batzen garenean mobidak daudela. Ez? Hori izan da saltzen dena pelikula guztietan, hiru beinago badaudeia, siempre alguna movida guarra. Hori dio estereotipoak, ez da? Bai, eta hori dago salduta dagoena, ez? Eta uste dut ere hori sartu digutela asko buruan. Eta repente batzen garenean eta horrelako gauzak egiten ditugunean, horrek konplexu guztiak kendu egiten dut, ez? Zagardotegi bat egin beharko duzuen. Bai, ez da txarra, talde bat, elektrizitatea, hori da, egia da. Igual datorren urtean en plan conmemorativo. Hori da, opari bat guretzat entzule ontzat, baina gurentzat artistentzat ere bai, beti galdetzen diegunean, beti izaten dute, ez? Dala, egun bat ez dutena ahaztuko. Bai, eske oso txulua izan zen hasieratik, osea, dana joan zen supernatural, eta polito nola guegon ginen barruan gauza batzuk egiten, eurek euren artean zelan batu ziren ere bai, eta ez dakit, eguna gelditu zen perfecto.
Jazta. Eredu bilakatuta, ia olakoak egiten. Bitu, atzo justo Plentziako gaztetzean ere, nire llegatu zitzaidan indela egun batzuk bideo bat, Plentziako institutuan egin zutela pilo bat emakumek ere elektrizitatea kontua, eta bidali zidaten, eta justo atzo komentatu nuen, eta bueno, etorri ziren danak lehenengo hilarara, eta gurekin kantatu zuten elektrizitatea. Hori oso polita, bai. Jarriko dugu? Elektrizitatea hogeita bost, bai. Aiora, eskerrik asko? Eskerrik asko zuei. Sorte hon, Begira, duela urte batzuk, Aiora ikusitakoan pentsatzen duen, hostia, Aiora renteria. Orain gaur ikusi zaitut eta esan dut, jo, ez ze ondo, Aiora renteria. Etxekoa. Eta lehenengo filan egungo gara gaur, Hombre, venga, perfecto, vale. Animo kontzertuan, mila esker Aiora. Eskerrik asko, Zeitfest Gaztea. Etorri gaituk, eta ekarri dizkine egu ona bizorgin, Oizeder Maio eta Alexander Padilla, gaixo. Haupa iruko. Mira, bentsa gode kartoiak mozten. Ja, claro, eske bingo hasiko da, ez da izorra. Ja, bostetan edo, ez da? Bostak eta laurden. Zuela kizue zegoela pelikulak izena zuela Los Vingueros. Bagugea. Este soy Pajares, Los Vingueros, qué mayores somos. Vale. Egin behar dugu pareja jolas bat. Zue biokin. Eta jolasa da, jakin dezan Euskal Herri guztiak, zue biok zenbateraino ezagutzen duzuen elkar. Vale? Beldurra matit, baina bai. Kontu zoizen erzezatezu. Abeze galdera. Prestatu dugu galdera sorta bat eta galdera guztiak hasten dira. Zein da bion artean? Eta orduan, hau irrati bidez ere ari da entzuten jendea. Beste asko ikusten ere ari dira, gu hau plataforman, YouTubeen, gaztea.eusen, baina entzulentzat jolastuko dugu izenekin orduan. Erantzunek izan behar dute, edo oize, edo padi. Vale. Neure buruari ere zuk zure buruari ere oize esango diozu, eta padi zuk zure buruari ere padi esango diozu. Ados? Hiru bi bat eta esan. Bai, hori da. Vale? Badu da hiru eta bota izena. Ea zenbateraino ezagutzen duzuen elkar, Bitxori bota horreneko. Vale, lehen da bizikoa. Zein da bion artean gaur etxera beranduen iritsiko dena? Hiru bi bat, padi! Oso no. Begira hori guk ere bagenekien. Tantzulek ere. Baina, ojo, zein da bion artean impuntualena? Hiru bi bat, padi! Padi baka. Zein da bion artean diru gehien daukana? Hiru bi bat, padi! Galdera horrek ez, osea... Barkatu, ez, baina eske, beak etxe badauka eta nik ez. Claro. Vale. Zein da bion artean etxe egin dauzkana, bat bita hiru? Hombre, oize, oso no, vale. Bakarra. Zein da bion artean klasetik gehien kaleratu dutena? Bat bita hiru? Oize. Bai. Supertxitxoan izan. Nei behin bakarrik. Orduan, padi. Erligioko irakaslia gainera. Idoia, musu. Aitaren asemearen. Loturik dagoen galdera bat, zein da bion artean, piper gehien egin duena. Bat biru lau. Oize. Bueno, igual bai. Oize, bai, hori igual bai. Hori igual bai, garai bat entzoia. Hau, asko guztia ez zait galdera hau. Zein da bion artean, gorputzaren osotasunean hile gehien daukana. Bat bita hiru? Ni... Oizte gile asko hauka, Zu gehiago nik uste, ez? Gorputzia, bai, pelopetxo. Galila zerra indadakat. Bego, horrengoa. Zein da bion artean gaur gehien aspertuko dena? Bat bita hiru? Inorrez. Hori da, Oso no. Venga, zuena oso no. Trampazan, hain no, trampazan. Zein da bion artean pertsona hobea? Bat bita hiru? Oize. Bai. Eres mala. Añona naiz beha zango dala. Vale. Zein da bion artean? Claro, dauzkagu aldera pila, seiko dugu egiten. Zein da bion artean lehenengo hilko dena? Bat bita hiru? Padi. Padi dauka, bizitzan erritmoa oso. Jode, Padilla ze bat intensidad, hemen. Oizinaz ez da? Bere bizitza oso intentsua da. Zein da bion artean feministena? Hostia, bat bita hiru! Biok, Empate, bai, Venga, ba. Biok bai, baina biok empate, bale. Eta zein da bion artean jatu nobea? Zaila da hori, Bai. Bat bita hiru! Jatu nobea zer da? Jatun, genealean, orokorrean. Ez da Jatun. Ez da asko jatea baizik eta ondo jutea sibarita izatea pixkat. Jatu nobea, maztotele, no? Bai, edo asko jaten dozu baita, igual, ez? No ez dakit.
Venga, bat bita iru. Oize. Osa, nik uste oizek jatetxe ezberdinera jutea ala, ondo jaten dula. Nire pasioa da. Nire pixkat superviventziana. Venga, eta igual jazkena, jarro dutzeko. Zein da, bion artean, gorputz higienea gutxien zaintzen duena. Bat bita iru. Ui, ostras. Padi. Bale, ni. Eskerrik asko, oize, nik amaizta zaitxu. Venga, vale, konforme. Vale, eta orain, mesedez azaldu labur, gero, guk hemen bukatzen dugunean, Zeizes gazteako setean zegin behar duzu. Esan padi. Bueno, amentsa biltza kartoiak banatuko ditu, hemendik, orain hasi eta bostak eta lordenak arte. Bingo musikal bada, 80 abesti, gaztean entzuten dira 80 abesti. Eta kriston sariak ditugu, linea eta bingo abesten duten entzat. Oso reixa da, ezkagu, 80 abesti eta zenbaki ezberdineta asozia duta. Gaztean jarritako kantuak dira beraz jendeak ezagutuko ditu lasai asko. Entzun ez dakezu berri txarrak bat eta ondoren Lady Gaga. Eta gero de repente Zurine Esian eta gero Katy Perry. Leheno esan dugu, Ainhoa Vitoria antzala nire lehen bingo musikalian eta formula abiertako genos intzula. Egin nun dantza. Eta geno izan entzun. Zein hori? Geno? Formula abiertako bat. Hoteko bat. Baina, sariak egon dia baita, bito bezala, dantzatza eta bestan ematzen dira. Ainhoa gehatu orduan gero. Hombre, gaur izango naz bestea. Oida, Mireia. Orduan, Zeizes gaztean gaur, guk bostetan bukatuko dugu, eta guk bukatuta gero bostak eta laurdenetan, dantza zagun denok bingo! Bingo, bai, bueno, bingo, bakatu, joder, Ainhoa. Bingo dioen abestirik ez daukat bimbo, bai, hasta, el bimbo. Badilla eta bizi eskerrik asko. Zeitfest Gaztea. Bueno, hemen gaude berriz ere. Laugarren aldiz? Laugarren aldiz, oso ondo. Reparaztarrak pelota iratxe Atxaldeon. Atxaldion. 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 Hola esaten da. Ongi, arbizun behi. Atxaldion. Polita, Atxaldion. Beti galetzea izugu, baina esken nik uste galdera beti dela zilegi, pello, ondo. Bai, ondo. Dena martxan doa. Beste urteren batez oso intensito jarri nintzen hemen. Bai, ez baina. Ezago nuke bai ez. Antsietatea gora eta bera. Bueno, momentu lapisa zaurgarriago batean. Orain oso ondo. Antsietate aldetik ere oso ondo. Esan behar dut. Argi eta garbi. Gauza daukat pixkat kontrolatuago eta kontentu horrekin ere. Pozik. Beira, mitoaroa pasata urrengo unean, handik 2 egunetara deitu nizun telefonoz. Nervioso deitu nizun ze pentsatzen nuen. Zia, nola egotea pello, guztia pasata gero, ondo zeuden pozik. Enaiz altxako, ze daukagu hemen toki estu xamarra, baina da zutik jartzeko modukoa, 2 egun haietan egin zenuten apello bihotzez eta benetan, ostia, nekez ikusiko dugu berriz horrelakorik Euskal Herria, no? Irailean, horri junben. Bai, bauzka utiketak ja, baina. Eskerrik asko. Benetan, ez? Polita, oso pozik horrekin, oso pozik. Berezia izan zen, bai, argi eta garbi. Zuk ikusi zenuen mitoaroan ze liatu zenuten iratxe? Eske, epela liatu zenuten, eh? Bai. Gainera, ni egon nintzen, baina nik ez nuen ikusi izan nahi peiok zer prestatu zuen, nahita. Aurretik, etxen nik peiori esan nion, ez kontatu ezer. Osa, ni beti da nik egon naiz, beti jakin izan dut, minuturo, segunduro zer gertatu behar den. Baina, bueno, nik esan nuen, orain kontan ez dut ez zer jakin nahi, eta nahi dut kontzertura joatea zerotik. Eta zu zertaz eta noraino arduratu zinen mitoaroa? Ni urrengo pausutaz, gerokoaz, ez? Bai, iratxe dago hiperenfokatuta oraintxe bertan komunikazioan baino pixka bat sorben intentzioa eta publizitatean ere, ez? Orokorrean. Zeskenean, bera, Madrilen dago, kontatu zertan ari zaren Madrilen. Bueno, ni Madrilen nago publizitate agentzia batean, telebistarako iragarkiak egiten, marka handientzat, ez? Lehen mailako marka horientzat lanean ikasten, aldudan aliketa gehien, ez? Eta, hortik alditudan gauzak hartzen, eta hemen Euskal Herrian ideia... Lehengusuari ekartzen. Hori guretzat urrea da guretzat hori, ez? Adibidez, Nafarroarenatik ilunbera egon den kanalizazio ariketa horretan, iratxek parte hartu du noski, ez? Ordan, zorionez, hor daukagu iratxe punta-puntako publizitatean lanean, eta berak ere, parte hartzen du hemen eta ematen dio honi maila. Ez da bakarrik mitoaroan zenbat
jende ikusi genuen jota emozionautan egarrez, baizik eta da, ze jende ikusi genuen, eta nola egiten zuen jende horrek guztiak, negar, iritsi zineten jende pilo baten barruetaraino, bello. Bai, ni neu ere nintzen oso kontziente horrek izango zuen eraginarekin, ez? Egia da, lan asko egin genuen, genekien showa zerbait berezia zela, lan asko egin genuen, ari ginen implikatzen orain arte gurekin lan egin ez duten profesional ezberdin asko, eta planteamendua ere bestelakoa zen, ez? Baina egia da, nik bi pausu ikusi nituen argi eta garbi. Lehenengoa da kontzertua ematea, eta kontzertu ondoren horregon zen beste zerbait, jaso zen zerbait hor gizartean, ez? Eta egia da, heldu zitzaigula guri oso modu intentsuan, eta zuk esan duzuna, ez? Urrengo egun horiek izan ziren oso intentsuak horrela ikusi genuelako bestelako zerbait izan zela gura, ez? Saka emozional bat, goitik bera gainera. Bai, oso kuriosoa izan zen, bai. Eta bukaera hortan, ez, mitoara amaitutakoan, ze sentsazio izan duzu denborara. Ze, bueno, ja hilabete batzu pasa dira, ez dakite izan duzun bajoirik, ze ematen dago, olako zerbait, aina hundia dan zerbait egin ostean, bajoia etorri behar dela, edo ez. Hauza da, nik justo nuen ebakuntza bat programatuta horren ondoren, ez? Orduan, torri dena batera, egia esan ez dut denbora askorik izan. Horregatik egin zenien pelota osasun bideako, edo... Hobeto operatu zezaten. Hori. Ez zen horregatik izan, ez? Baina egia esan... Ez arrazoia dantzen. Bai. Ez pozik eta gauza da, hori, enuela beta hundirik izan etxean eserita egoteko. Osea, operazioa, jarraian rehabilitazioarekin topera, aldi berean ja ilunbekoarekin lanean ari gara, aspalditik, eta egia esan denbora hundirik ez dut izan. Sentsazioa daukat, agian bitorik eskatzen didan erantzun hori eman dizazuke dela, igual hemendikan 2-3 urtera, ez dakit, sensazio hori daukat. Orain dinago oso zurrumiloan. Bueno, edo ez, agian ez dago bajoirik, Ematen dagoela bajoia egon behar dela, baina igual ez, Eta bajoia hitza aldatuko nuke akojonoagatik. Orain zer, orain ilume dator. Espektatibak eta da. Bai, zuk zure, espektatiba baino autoexigentziak, nola zabiltza urrengo kontzerturako. Ba, egia esan orain nago oso konfiatu alde batetik. Kontzertuetarako dira 3, tío. Hiru bat ikusiko dugu. Baina planteamendua bat da, ez? Orduan hor eraiki behar da show bat, ez? Egia esan behar badizut, orain nago nahiko, uste dut egalak eman dizkiedala ere Iruñeko horrek, ze apostua nahiko pertsonala izan zen, hainbat, showaren alde aktoral eta performatiko hori guztia sortu zen duela ez asko, kontzertua baino hilabete terdi lehenago horrelako zerbait, ez? Baziren gauzak, baina ez hain anpatuak, eta Isabel del Moralekin lanean sortu genuen mobitori, apostu hori genuen, apostu nahiko pertsonala, ikaragarri ondo hartu du jendeak apostua, eta orduan horrek ere indarra eman digu eta gogoa. Egia esan dizut orain, nago oso lasai eta oso konfiatua nire buruarekin. Ikuspegi kreatibo batetik behintzat. Zuek ero, reparaztarrak denak oroar elkartzen zaretenean bazkaltzeko edo, hitz egiten duzue, tipo, eguraldiaz eta, edo, zaudete denok denbora guztian, venga, sortze prozesua, gero aizpa eta beste lehusua eta nazioarteko gatazka gero. Bai, baina zertra. Zarete denok. Ez pentsa. Ez da hain intentsua izaten elkartu berri gara, nerearekin hiruoke horre txokoan. Hemen da nere. Bai. Hemen falta zaizue bakarrik. Ez dugu zer komentatu dugu, gauza hundirik ez. Izan da konversazio nahiko banal bat, behar dugu noizean baina. Ez esan behar dizun, hori ere behar da. 2025ko State Fest ari gara kontatzen. 26koa ere gutxi asko izango duzu buruan, igual ja 27raino ere iritsi zarete, ezta? Edo? Begira, nik daukat sensazioa aurten, ez dakit zergatik lantaldeak dauka oso kontrolatua asuntoa, eta orduan ikusten dut jendea ari dela komentatzen urrengo edizioaz gehiago aurtengoaz baino. Eta hori seinale hona da, nahiko lasai daude aurtengoarekin, eta hori da kontrolatu xamar dutela dena. Azkenean, baina bueno, bai gaude urrengo urtean 5. edizioa izango da, 5. urteurrena izango da. Eta bai daude gauzak mai gainean, hemen justo Iratxe dugu eta zeinen ederra izango den horrela sortu zen, Iratxe eta Bion arteko elkarrizketa batetik, eta horrek ekarri gaitu ona, elkarrizketa horrek ekarri gaitu gu, eta zuek eta denok ona, ez gaur, eta orduan, uste dute bueltatu behar garela bizkat elkarrizketa horretara, jatorrira, hausnartu eta erabakiak hartu ere. Zuek segi hizketan asko, elkarren artean, Noski. Zuen elkarrizketatatik gero, nelako kristoak ateratzen bali bai, segi hizketan. Eskerrik asko gozatu. Bai,
Hortan ari gara. Saiatu disfrutatzen ere bizkat lurrera etortzen da esaten, jo, ez ondo gauden hemen, bai ez? Bai. Por cierto, Peio, aurreko urtean zurekin hitz egiteagatik autobusa galdu genuen. Egia da. Zer, non, nola? Peio, bai. Hemen, ia zego ginen hemen zurekin oraintxe gauden bezala, eta Jongik zoriondu zintuen esan zituen, zorionak ze jarri duzue autobus zerbitzu bat ikaragarri ona. Alaxe jarri zenuten. Jongi eta biok hartu genuen autobuseko tikea, baina ez joan etorrirako bueltatzeko bakarrik, baizik. Eta bueltatzerakoan, gu bagenekien goizeko ordubietan autobus bat hartu behar genuela. Ordubiak 10 gutxi, txokoatik bagatoz, zurekin topo egin genuen, liatu ginen izketan, baina etzan izen... Hor? Bai, hemen. Ai, ama, bale. Ez que mobila da joan ginela beste puntara. Eta autobusak zeudena, bueno, kristo bat izan zen. 230 napos, taxia patu genuen gero biok etxe. Benetan, bai, Guau, delita. Ez que guk Iruñetik Arbizura hartzen dugu gehienez. Jongi, baina ederra izan zen. Hala ere, ederra izan zen. Eskerrik asko bikote. Elkarrizketa garestia hori, Sekula aztuko ez dugun elkarrizketa. Urrengo urte asko, padrilla. Segi hortan. Zeitfest Gaztea. Jode, ja ukatu da. Benetan, Zer izan da hau? Arratxaleko bostak, jazta, 3 minutu terdi gutxi. Osea, ja, bukatu egin barra daukagu. Egin ditugu 7 elkarrizketa bi ordutan, Ginez marka hautsi dugu, igual, Izan da, intensoa, baina ondo pasa dugu. Elkarrizketa, bai, desde luego. Nik ja, nek izan aurren auken hementxe parean, oso ondo, oso gustora, La beditzika. Despeditzea agurtzea besterik ez zaigu eratzen, ja. Hora arazia guztia irratian, eta jarraitu mesez irratia entzuten, Adibidez, estremina ja bukatzera doa gurekin batera. Bingo musikala. Bingo musikatu, arratsaldeko 5 eta 4 gero 6 eta 4 beste buelta bat ere uste dut. Eman behar dutela, baina dozein kasutan guia hemendik hartuta, ja, bagoaz. Bagoaz, gu parrandala goaz. Xabi Gaiastegi, teknikan. Gaiaz, ondo beti. Edurne Garmendia Productions, nona Garmen? Ez du ez da ikusten orain. Hola, bina. Orain gerturatu da jende pila bat gure zetera, eta esan dut, ostia zion nota ez, baina da reparatzen gatik. Bai. Eskerrik asko gure ordezkari gorena ere lehen hemen zebilen, ez dakin ondagoen. Bai, Mikel. Bai, horti dabil, Mikel? Hor dago. Mikel dago. Ez desan berari, baina gaur ze guapo etorri den. Epa! Jantzita, tia, etorri da, bai, etorri da. Berak ere badaki gaur egun berezia, Bai, guapo jantzita. Bulegora ez da horrela etortzen, Ez da horrela etortzen. Jongi, Bitxori! Julen! Muxu, Jongi. Martxa ingo dugu, bale? Bueno, martxa. Orain hemen martxa pixkat. Orain, una rubia, pero vamos. Bizitzari gauza bat eskatzen diot. Autobusik ez galtzea hau. Ez dut aurrikusita autobus bat hartzea, baina ez du galdu nahi behintzat. Autobusik. Ez mesedez. Bale, bihar jai eta ja igandean dida, igandean ez. Bihar dida lagurpena. Eta bihar bitan, saioa. Beratzitan bitan saioa. Ze gaur ez da izan. Gaur Zeitfest eta gauza asko ziren. Eskerrik asko denoi! Hau bazuek segi bertan, zuek piztu beti irratia, jarri gaztea, eta horra zalduko gara. Biba Moriona, jo! Osasuna.